Gaur iparragirrei buruz aituko gea. Bere doinu batekin emango diogu hasiera. Eta aurkezpen egunean jonitun nola doinu bilduma bat, eta bertan iparragirren bi doinu juntzien bat Aranundiran eta bestea gazte-gaztetatikan. Gaur horiek ez ditugu joko noski, eta hasiko gea beste doinu batekin. Berak egindako gehienak, asko behintzat, 8 die eta herriminai buruz, baina guk bals batekin emango digu hasiera. Beak baita egiten zituen emakume ederrei begira eta holako letrak, eta horietako bat izango da. Ume eder bat. Josemari Iparragirre, Urretxuarra. 1820 Urretxun jaio zen eta 60 urte zitula hil zen, nahiko gertu, Ezkio itsason hil zen. Bere bizitza bastante berezia izan zala esan dezakegu. Nahiko atipikoa behintzat bai. Oso gaztetan gurasok zeraina eman zuen. Osaban bat, bazeukenan maixue, holako zerbait, orduan gurasok nahi zuen gramatika eta matematikak eta ikastea mutikok, eta zeraina eman zuen. Eta handik, 11 urtekin Gasteiza eman zuen. Latina ikastea, seminario aldea bideratu nahiko zuen, segurasko apaizgintzarako. Baina 13 urte zitula Josemarik, gurasok Madrila juntzien, eta mutikoa beraiekin noski. Eta han jesuitan eskola batea eman zuten. Beraiek Madrila juntzien garai hortan, justu koinzidituzun lehenengo gerra karlista lertu zala. Egun baten, gue Josemari ama agurtuta eskola zijolakon hanka intzon. Eta bere asmoa sobrarezan Osaban gana zerain etortzea, baina biden karlistan lerrotan sartu zen, Gipuzkoako batalioian zehatz esan da. Une hortan 14 bat urte zeuzken eta 19 urte arte hola horrebil izan. Gerran zauritu zuten arte, Arrigorriako batalla baten, hankan zauritu zuten, gerra bukatu ondoren, Bergarako hitzarmena
beak etzon onartu, eta orduan Frantzia hankain behar izan zuen. Ieslari bezala, Frantzia. Denbora libra zeuken guztin hori biltzen zen, bere kantak, bere letrak, bere doinuk, jota fuego. Frantzesen arten ondo ikusia zeon, bere kantak, bere iragan karlista, eta hori dana, nahiko ondo ikusi zeon. 1858ko otsailean, Frantzin revoluzioa lehertu zen. Gue Jose Mari iraultzaile frantzesen arten han ibili zen Luis Felipe de Orleans erregetza bertan behera bota arte. Gero Napoleonek estatu golpea jo ondoren, Frantzitire aldein beharra izan zuen Jose Mari. Eta horri ibili zen, Itali, Alemani, Suitza, komeriante modun, hori teatroko konpainia baten, edo altzon bezala bizie aurre ateratzen, Londresen bukatu zune arte. Eta hemen, Londresen, 1851 urten, lortu zon general baten aurren gitarra jota kantatzea, ez Mazarredo zan generala. Mazarredo honen laguntzari esker, 1853an Espainitik indultua lortu zon. Eta orduan Bilbora etorri zan. Eta gero Bilbotik, Madril aldea juntzan, han kantatu zuen lehenengo aldiz Gernikako arbola. Eta izugarrizko arrakasta izan zuen sobrare. Eta gero handik berriro Bilbo aldea eta etorri zan, Euskal Herrian ibili zan. Eta Gernikako arbola kantari zortziko ezaguna asko zabaldu zen. Eta beak kantatzen zon, eozin plazatan edo, jende pilo bat inguratzen zitzaion, eta nahiko subversibo bezala irituko zen bere garaian, da 1855an Tolosan detenitu egin zuen. Eta han egin zuen nere amak baleki kanta ez da. Behin baino gehiotan bururi galdetu diot hori, kanta horrek esateo zibilak nola detenitu zuen, eta zibil horiek ze izango zen, guardia zibilek, edo guardia zibile baute zeuden gara hartan, eta pixkat begiratzen egon nintzen, eta bai, 11 urte lehenago sortu ziren guardia zibilak, 1854an, eta hau 11 urte behan dugu, 55an detenitu zen. Kanta horren doinue joko dut bain.
kartzelatik ata ondoren, bere zigorra izan zen Euskal Herritik kanpo 2 urte egon beharko zela. Bueno, Euskal Herritik, Provincias Baskongadasetik kanpo. Bueno, orduan beha Madrida juntzan eta aman etxea juntzan. Segur asko amak esango zion, bade garai ez da, eskolatu nahi zenetik, ja, etortzeko garai izango egala. Kuestio da, 2 urte pasa ondoren berriro Euskal Herria itzuli zala, horran Angelak erejeta ezautu zuen, eta behakin Baionan barku bat hartu eta Argentinara juntzien. Han Buenos Airesen ezkondu ziren, adin desberdintasun desentea zeuken, zateik Angelak 17 urte zeuzken, eta Josemarik 36, bikoitza baino gehiago. Eta geroan ibili izan, bere emanaldik egiten zituen, eta zera baten, nahiko ondo, eta lagun asko zituen, baina, gero, dirua lortzeare kostako zitzaion, langile oso fina ere etzan izango gizajoa, eta horri bilizien Argentinatik, Uruguai aldea jun, da bat eta beste, eta, 19 bat urte pasatzitunan, 8 seme-alaba izan zituzten, eta Euskal Herria etortzea erabakizun. Angela galdetuko bagenio, harrek esango zuen gajok zerbait, 8 seme-alaba ginen gelditu, eta, kuestioa da, etorri zala berriro, herri mina dala o bat o beste, Euskal Herria etorri zan, eta handik 3 urtea edo hil zan. Ezkio itxason hil zan, hasieran esan duten bezala, jaio urretxun mundu zein zehar ibili, eta hil ezkio itxason hil jaioterritik oso gertu. Ikusi dugun bezala beti gitarrakin ibili izan, eta bersolaria izanik, gaitasuna handia zeuken, bai letra egiteko, baina baita musika egiteko. Musikari ona zan, eta gitarra jotzen zuen, ezagutzen zuen kultura musikala. Eta beste bersolariekiko desberdintasunik handina hoxe zan, beak bere doinuk egiten zitula baita. Eta horrek, nire ustez bintzat, meritu bikoitza ematen dio Josemariri. Bestalde, kuriosok die, Xenpelarrek egindako bersok, denok ezagutzen dugun Iparragirre doinu ez, bersolaritza munduan oso ezaguna. Nik nire ignorantzin pentsatzen nuen Iparragirre doinu esaten zanen, Iparragirrek egindako doinu ezala. Baina Juanitok aurreko saioneak utzi zion bezala izenburue jartzen zaio lehendabizi kantautako doinu horren lehenengo esaldiri o lehenengo hitzei. Orduan, Xenpelarrek kantatutako bersotan Iparragirre abile dala askori dioten zuten, Iparragirre doinue horti dator, ez da. Xenpelarrek kantautako bertsotatik eta gainera Xenpelarrek nahiko parregarri uzten do Iparragirre ez, pixka bat esaten du ez gu hemen bertsolarik, baserritarrak, sagardote egiten delkartzen gaituk, eta guk doain kantatzen dizkiagu, etortzen zaizkiunak ez. Ik alderantziz, ire gitarra egin eta jendea bildu eta ondo kobratzen, ez? Pixka bat hortik zihon. Dirudienez, doinu hori Iparragirre berea da. Nacho de Felipek edo ikartutakoaren arabera, Aloñamendi kanta bat egin zuen, doinu horrekin, orduan, kasualidadez Iparragirre doinu esaten zaio, Xenpelarren doinu horregatik, baino aurrez Iparragirrek egina zen doinu hori. Eta gaurko saioa bukatzeko gitarra zartxo bat joko dut, ere Iparragirren doinu bat, baina Iparragirren doinu hontan letrak asko esaten du. 4 bertso die, baina 4 bertso horietan oso ondo eta oso garbi azaltzen du pixkat bere ibilbide guztia. Doinuk eta notak eta danak bolun dauzket, baina ni letrak oso makala naiz. Eta, irakurri ingo dizut. Pena merezi do pixkat ikusteko bere ibilbide guztie hementxe dauke 4 bertsotan. Gitarra zartxo bat dut nik nire laguna. Horrela ibiltzen da artista euskalduna. Egun batean pobre, besteetan jauna. Kantatzen pasatzen dut nik beti eguna. Naiz dela Italia, orobat Frantzia, bietan bilatu dut 1000 malizia.
Korritzen badet ere nik mundu guztia, maitatuko dut beti Euskaldun herria. Jaunak ematen badit neri osasuna, oraindik izango dut Andregai bat ona. Hemen badet frantsesa, interesaduna, baina nik nahiago dut utzik Euskalduna. Adi dio Euskal Herria, baina nez betiko, 5 edo 6 urtetan ez haut ikusiko. Jaunari eskatzen diot, grazia emateko, nere lur maite hontan ezurrak uzteko. Bueno, eta hori izan gaurko prestautan neukena. Badakizu, nahi badezu lagun, ondo badatorkizu, beste bat arte, eta ondo izan biti arte.